Aurten herri urratsera joateko oso dei ozena egin du Seaskak. Zergatik? Maluruski, guk bi krisi baititugu jasaiteko. Lehena da krisi nahiko baikorra, gero eta aur gehiago baititugu ejezitu behar. Hori gauza ona da, nola baita gauza bat seur, da ikastoletatik atera baiko dira egiazko euskaldun, eta hor ez dut beldurrik izen hitz horren manatzeaz, egiazko euskaldun da kompetentzia linguistiko bat, enetako bai da ere biztan dena nortasunaren historia, baina hor linguistikoki egiazkiz euskaldun edo euskaradun oso izanen direla. Nik ez dut problemik horrekin, behaz argi erraiteko ikastoetatik atoreko direnak, bai horiek euskaradun atoreko direnak. Behaz, argi eta garbi, badugu garapen krisi bat, nola gero eta hor gehiago ditugu, baina bestaldetik, krisi ekonomiko eta beste aitzakia hain zengatik, gero eta diru gutiago ikusitugu adibidez. Azken hilabete horietan, Patxi Lopezen Jaurlaritzak ez digula ordaindu zorzigun sos bat 400.000 euro guretako da kristoin diru pila, hiendako behar bada da urteantia bat lakuan, baina guretako da laku osoa. Eta holakoak jasaiten ditugularik, biztan dena, krisi oinolagiagoan sartzen gaituztela. Beraz, bi krisi horiek ditugu jasaiteko, eta biztan dena, joan den urtean ere gana nuen lagia zela egoera. Eta hain txeur, etorriko naiz, elduden urtean ez bada bertze lehendakaririk, alta, esperutu baietz ere, baina berdin elduden urtean etorriko naiz. Egan nahi dut, problema da, aurten 12an da, maiatzaren 12an da erri urratsa. 13an berantegi da gure laguntzeko. Zertarako, baliatzen baitugu ere, jendetsua balin bada erri urratsa, gero erresago da suprefetaren aintzinean mintzazea. Gero erresago da Valls ministroari zerbaiten erantzutea. Nola, argi eta garbi erraiteko, Vallsi 5 sola zaio Euskal Herria tipiegi da. 300.000 biztanle bakarrik baititu. Herri tipi bada Frantzian. Azkenean 5 sola zaio. Aldiz, gaitasuna balin badugu 100.000 edo 200.000 jenden biltzeko laku baten inguruan Euskararen salbatzeko, hor, bertze belagi bat. Eta luzatuko dute gure gauzei. Beraz, bada krisi ekonomikoak ekarritako arazo bat, baina baita ere ozen entzut narazi nahi zuen ahots bat datorren iganderako deia egiten zuenean. Bai, biztan dena. Eta gainera nik nahi duke ejan ere azpimarratu, bakizu herri urrats eder bat badelarik, guri, buraso ajuntei, egunero lanean aritzen giren entzat, urte bateko indar hartzen dugula, ondoko herri urratsa arte, berriz lanean hartzeko. Ez da antzi behar, askotan konparatzen dira gauzak hegoaldea eta iparraldea, baina konparatzen alden gauza bakarra da hizkuntza. Bai, badugu hizkuntza bera, baina egoerak ez dira bat ere berdinak. Argi gaiteko, iparraldean dereduan aritzen den sistema bakarra gugira. Eta hemen badakigu, 10.000 inkesta egin direlakotz, badakigu, eta xifrek erakusten dutelakotz, badakigu, bakarrik ereduak euskalduntzen alduela, erdaldun den famili bat, edo erdaldun den Hemen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan Nafarroak egoera ezberdina bizi ditu. Oraindik, baina konparatzen alba genu Baiona Nafarroko herri batekin, ez da Lexakarekin konparatu behar, baizik eta Tuterarekin. Nola hizkuntza ez da ofiziala, laguntza eta babesak gutxi ditugu, eta azkenean egoera berdintxu ekonomikoki eta ingurumena ere oso frantsesdun. Baionan 3% badaki euskara, baina zonbatek baliatzen oino gutiago. Orduan